Kaixo launok eta ongi etorriak txoriene sasoi honean saiora. Azken, otzaiko azkena asteburu ate joka. Eta arpeitxarra daukal gerni gaur, Atzo botako son. Tolosan, Parranda, eta behitxo nola doan gaixua. Bueno, berak bezala askok, bi urten ondoren. Bai, behartzan, eta, bueno, postekoa da ikustien norbait disfrutatu duela, gu pila kargatuta gaude, eta errezeta, bueno, mundial batekin bukatuko dugu astea. Ingo duguna da, Frantziako gozo postre tipiko bat, txokolate pitibierrak, karamelu eta platano o banana eta karamelu saltzarekin. Errezeta hau nik, bueno, nik enuen egin, baina gozogileak, nineoen lehengo plateretan, da ondoan zegoen gozogintzakoa, ni gozogintzara pasan itzenean ja ez zuten iten hau, eta, bueno, ni dastatzeko aukera izaten nuen, gainera Ostoria labetik atara berria, eta, zoragarria zan. Eta, bueno, errezetak orde nuen, baneukanik, eta gaur zuei eskainiko dizugu. Pitibierza azkenean izango da, Ostore xafla bat hartuko dugu, beteko dugu gozogile krema eta arbendol krema batekin, gehi txokolatea gehituta eramango du horrek, eta lagungarri moduan, nik hau uste beste saltza batekin zerbitzatzen genduela, enez goratzen zein, baina, karamelu eta banana saltza egiteko gogoan naukan, erresa da, oso erresa da, eta nik uste dut ondo geratuko zoiela errezeta honi. Ez dauka lana pixka bai, ze gozogile krema bat behar dugu, gero arbendol krema bat, frantxipan antzeko bat behar dugu, gero bian nasi, eta horrekin ostoreak bete, eta berez, han egiten da eguzki formarekin, beti oman bar zaio eguzkiaren itxura. Guk holako, badauzkagu pasta mozteko molde ezberdinak, eta honekin moztuko dugu, baina nahi duzuena, borobila egin alduzue, gero artistak basaete, hor badao teknika bat, borobil batein, hartu ostorea borobilean, eta gero iskinako lan moztu, edalontzi batekin, da holako, izar itxura batero ematekoa. Eta gero, labean gutxora era 20 minutu beharko ditu, 180 gradutara, eta orduan jungora karamelu saltziten. Baina jungo da, gaur bai ez, batzutan ekartze ditugula aurreratuta gauzak eta horrezaten dena. In situ, de tirón, eta liarne xestara boi antzen dago netxera. De tirón, ez, loli dator eta loli gana behatarako gara, bien bitartean hemen lana izango du. Baina, betu lehengunen gabardinak eizeiten eta hotzeiten duenen gustatzen zaigu, tapatzea. Estalkik. Hori da. Landarei ere behimatzea eta gozatzea gustatzen zaie, eta horren ingurunen ustut. Horreko zerbait ikarriko dugu. Orduan, esan dakoa, lehenko gozogile krema bat ingo du, gozogile krema normal bat. Hemen dauzkat, litro erdi esnea, gero daukat, 40 gramo arto almidoia, 35 irina, eta 150 azukrea. Ingo duna da, berotzen jarriko du lehenengo esnea, dena ez dut erabiliko, eta ero ingo du nasketa bat. 6 arratzako ringo, esne pixka bat, eta hor disolbatuko ditut, azukrea eta 2 irinak. Gero ona bota, gozogile krema bat. Vainilla estraktu pixka bat, eta hemen, irakiten izango 5-10 minutu, kontutan izan honek irinak eta euskanez irekin egin aldu, hemen ja eskara hasiko termometro 3 graduta. Ez, honek irakin egin behar du, kozinatuko du, eta hori gero arbendol krema batekin. Arbendol krema iteko, ingo du azukrea eta gurina hemen erdi urtuta daukadala. Horrekin masa ondo irabiatu, gero arrautzak banan, arrautza bat lehenengo eta ero bigarrena, eta gero arbendol irina. Ondo birrindu, kirtx. Pixka botako du. Pixkanaka guk ordako guzkaun patxarrak. Gerezi patxar, gerezikin indako. Baina beste edozein patxar botaldioz. Laranja patxarra ere oso ondo geratuko zen honekin. Arbendolokin laranja patxarra ere bikain. Eta gero, ingo duguna da, gozogile krema eta krema hau biak nahaztu. Nahaziko ditu eta kakao hautza botako du, ze txokolatezko inbar dugunez. Kakao hautza eta txokolate pixka turtuta gehituko izkio. Horrek, gero beti ingo gure pitibiersak eta labera. Orduan lanean hasiko naiz. Esan dakoa, esnea ia dena, hemen gozogile krema krematxua hoa nahi badugu, erabili aldu 250 esne eta 250 esne gain. Aukeran, nahi izan eskero. Baina nik uste dut, botako izkigun gorringo guztiekin. Eta horrekin, ez da beharrik izango. Inungo beharrik izango. Orduan, bere hortan esnearekin da nahikoarekin. Hau, berotzen jarriko.
eta listo. Eta ostiral, gaur gauerako, hau postrea, baina osagaian nik uste dut, gehienak ostoria igual jumarko duzu erosten, beste danak etxean izan aldie normalean. Zure etxean honek joten dira? Arbendol irina igual... Bueno, baina arbendol irina azken finean birrindu, ahalik eta gehien birrindu, eta listo, ez? Almendra beraiek, esan nahi nuke. Bai, izan eskero almendra robotean, bai, eta listo. Egie da, inauteri inguru hauetan edo ohikoagoa dela torradak ikustea, edo jatea, eta prestatzea, ez? Baina, bueno, zigorren proposamena aurten behintzat fitibiers, da? Eta, bueno, honen ingurun pixkat harakatu deu, eta zer esango genuke, lehenengo eta behin loira ingurukoa dela, jatorriz, eta lehenik eta behin behintzat etzela sortu jaki bat bezala, baizik eta zehoze eramangarria izateko kaxa bat bezala zergatik, ostoren bilduta dijoalako. Eta bi aukera edo onartzen ditu batetik gozoa, eta bestetik gazia gozoan edo sail horretan behintzat ohikoena da, zigorrek esan duna, frantxipan. Eta hori, txokolate gabe da, eta mazapan itxura edo mazapan olako kutsu bat ematen dio. Eta gero ere bai, fruta konfiturakin edo ez, konfitatutakoakin edo iten da, barru bete hori. Eta bestela gazian, ohikoena ziazerra edo espinakak gaztarekin da. Piti biajoz, herria beba da. Bueno, herritik datorra izkenean. Bai, berez. Baina, azken finean ez gauza ez, eramangarri itxeko, beti pentsatzen edo... Hortan, ez? Gizakik hori ere izan du, gauze bada, maien eseritan lasa jatea, baina beste gauze bada, guain egiten dugu, ez, tika hauei. Hori beti izan dela. Tika hauei. Beti izan dela, eta lehen bidaiariak eta goten ziren erriti pasatzean da, ez? Ez dakit, gero bidaian zerbait jateko, jangarri eskuan eramatekoa, eta arrasa. Eta hor, frantxipana aipatu duzunez, frantxipana bi eratara jan alda, oza, bat guk labean sartuko dugunez hemen arratzak eta gordina doaz. Baina kozinatu ingo da labean. Eta gero dago beste bat, kozinatuta juten dena frantxipana. Hori ja, zutan eukinen behar dugu. Arbendol krema hori zutan, poliki-poliki egiten eukin behar dugu. Hori kontutan izateko. Hor, historia frantxipana nana, nik nekien da sartu nintzen pixkat kuskusatzen, eta omen zan frantxipan, Parisen asmatu atera zan, baina, holan jatorriz italiarra ziren famili batetik, eta eskularroei olako arbendol krema batero, arbendol olio ematen zion usaila goxua izateko, eta hortik tiraka gozogilek asmatu zuten, edo krema berezi hau. Hortik, jangarria. Eskularroetatik tiraka, nola bukatu zuten. Krema jangarria. Bai, baina izenaia, krema, botaten zion horrek, familia horren abizen hartu zuen. Frantxipan, ero olako mazala. Talerrak, hemen guak ez bintzat. Zeozerrego aipatzeko errezeta honen ingurun, ostoria. Eta egia esan, ostoria sortu zen, pare hortan ere sortu zen fitibiersa. Baina, ostorean historia kontatzeko nahiko pelikuleroa da eta sortzailearena ere, bai. Orduan, pelikula guztik zer daukien aurretik, babeslea. Orduan ez dakit babeslean gure kasun, Loli da, gure zaintzailea. Orduan, momentutxo baten ez dakit joango naizen eta gero pelikula kontatu, edo... Nahi zuna, zuk ikusi. Berorrek nahi duena, berorrek agitu pelikula luze xamarra da, beraz... Lehen aurrenak. Venga, nik itxengo izuet. Ez dute zerrengo, itxen ingo izuet hemen. Hau, esnea berotuko zait, eta ero krema iten holan ez du zue inungo pausurik galduko. Induan akusi zuen, bi irinak nazi, esne pixkatekin eta azukrearekin, gero arrautza gorringoak, eta vainilla dar bat erabiliko genuen, hemen infusionatuko genuen. Baina vainilla estrakto erabili behar dugunez, ez duzetan infusionatu beharrero, egin aldugu hemen bertan disolbatu, eta listo horrekin, eta ez baduko zuen vainilla kanelakin ere bai. Kanela, o limoi asala, limoi naranja asala. Kardamomoa. Baita. Gazte hauek tendentzi berrek sartze izkiot. Hala, segi Lolila. Arratsaldean, Loli. Kaixo jaion ez emoz. Ongi eta zu. Ongi baitare. Ze berri? Bueno, ikusten duzu, orain dela aste batzuk gogatzen zaten nola sartu genituen azilak, bai azanoioak, bai tomatiak eta kale osto batzuk baitare. Orduan, hauek ja listo ditugu baratzen sartzeko.
Orduan, bueno, zu gero sukaldean zauden bitartian, nik hauek baratzen sartuko ditut. Ados, hauek dena den landare bezala daude, eta bueno, egie da, oain eguraldi honak hasi dinontan, animatu garela lurra iraultzera, ez, makina pasatzera eta bar, eta baita ere zehoze sartzea baratzen. Baina ondikene hotzakiteko arriskue badau edo hotzakiten badaki, nola babestu dezakegu gure baratzea? Bai, jaione, bueno, ekarri dugu guk deitzen diogu manta termikoa edo. Orduan, egila da, garai hontan igual egiten du egualdiona, baina baita ere horma edo gela bota lezake. Orduan honek balio du, bai baratzan bota, pixka bat babesteko, harri batzuk jarri haiziak ez emateko, eta baita ere gero erakutsiko dizut, tiestotan dauden landaria, puja berriakin datorren landare berri hori ere tela pixka bat bota, lotu eta babestu egingo digu. Eta zer esango zen niguke adibidez bada ohitura ez, zakuekin edo olako landareak, urazak, letxugak eda tapatzekoa. Zez berdintasun dago zaku batetatik olako mantatxo batetara? Bai, gauza da zakua, bueno, telazko zakua baldin bada, nun bat hor, baino plastikozkoa baldin bada, karo, igual azten zaigu kentzia hurrengo egunean eta eguzkia atetzen du. Orduan, plastiko hortan zerditzen da eta onjoak ateratzen die, gaixotzen da. Ez du pena merezi. Plastikoak ez du, nik ez, nahiago dut papera, edo zakua baino telazko zaguak, edo bestela olako manta termiko. Aireztagarri bat edo? Bai. Bikain ados. Eta sistetiko balio denak? Zer, Loliren klase magistrala beti bezala interesgarri. Beti bezala, oso. Oso ondo. Bueno, nik esan bezala ez dute zerra aurreratu. Dagoeneko hemen esnea irakiten hasteko prest daukat, eta irakiten hasten danean, kasu hontan bai, botako diogu, irinak eta dauzkagunez, hau esnetara. Beste dela, hemen irinik eros bagenuke erabiliko, ingo genukena da, esne beroa bota gorringoetara. Baina, hemen, ez dago inungo arazoi. Hartu, eta oin, nazi dana, eta pixkanaka loitzen hasiko da, irakinin behar du, komeni, 5 minutu hor emeki batzuk esatate, bueno, horbe bakizu ez. Sukaldari bakoitzak, ero gozogile bakoitzak bere teoria dauzkat, eta hor komeni da ordu erdi izatea, poliki irakiten, 5 minutukin normalean, nahikoa izaten. Listo. Orduan hau hemen, eta gero ingo doan iragazi, eta bien bitartean, gurina eta azukre aurrena. Hoiek, arrotuko ditut, gero arrautzak banan, osorik kasu hontan, bat, txupatzen duenen bigarrena, gero arbendolirina eta kirtx. Eta hori izango da, gozogile kremarekin hasiko duguna, eta horrekin beteko ditugu gure franxipaneak. Piti bierz. Bueno, beira, esan bezala, Ostorearen historia pixkat pelikula modukoa da, ez? Eta zein generotan edo sailkatuko genuken eskumen hori hartzekotan, ez dakit, drama, intriga, nun sartuko litzateken zen, eta? Eseri zaitezte, gustora jarri, lasai, pelikulon, hemen badaukazue, krispeta batzuk hartu, eta... Bueno, honen sortzailearen izena behintzat Claude Gillet da, eta bera Loraineko, margolaria bezala ere ezaguna zen. 1600 urtean jaio zen, olako famili esan genezake erdi dirudunean, eta, falta harik ez zuen izan. Baina, 15 urterekin ama hil zitzaionean, lanera joatea behartua izan zen, naiz eta berak artista izan nahi zuen, herriko gozogilaren gana bidali zuten. Eta esaten bezala, gogoan kontraz bazen ere, zuen guzti hori eman zuen, izugarri saiatu omentzen, eta gehigarri bezala postre guztiei eta pastel guztiei bere sormenaren olako puntu bat jartzen omentzion. Behinola, bere aita gaixotu zenean, sorpresa gisa zeo zer eramateko, han obradorean zegoen ogi ore puska bati 200 gramo kendu, erdian zulo bat egin, gurina sartu, itxi eta laberatu inomentzun. Gozogileak, ez omentzion, esaten dena, duruik ematen horrengatik, hori ez zela aterako esaten zion, baina zer oso goxoa atera omentzen. Eta horrek animatuta saiakera ugarin zituen egunero eta egunero urteak bihurtu arte, perfekzionatu nahian tolesdurak emanez eta abar. Tarte guzti horretan gozogile nagusiak ez omentzekien ezer, baina gozogile nagusia edo hiltzenean beste gozotegi batera joan, eta han Ostorea den bezala xen lortu omentzen. Gaur egun esatzen duen Ostorea.
Eta bere sekretua edo adierazio mentzion bere sorkuntza, sekretua ez, sorkuntza. Eta honek ere ez omentzion kasurik egin. Baina han, gozotegi hortan bai omentzen beste gazte bat, beste ikasle gazte bat, kasu honetan italiarra horrek entzun, eta bere anaiari idatzi omentzion eskutiz batzean, han gertatutakoa. Eta gozogile italiarra etorri omentzen, Klauden bila, eta pixkat hola esaten dena engatusatu edo eta pixkat gauze politik esan, eta italiara eramantzun berarekin. Gauze da, ostoreak izugarrizko arrakasta izan zula, eta gozogile italiarronek 3 gozotegi irikiz zitula. Eta bere burua ostorearen sortzaile bezala aldarrikatzen zula. Bere izena zen Angelo Mosca. Baina Claude etzeon sekretu emate alde eta kobazulo baten aitzen zen ostoria egiten. Bai, isilpen gordeta eta izkutun esaten dena. Orduan Mosca honek, bera jakitun zen, bere burua aldarrikatzen bezala sekretun jabe etzenez, bide motza izan zezakela. Orduan, sekretua lortu nahian edo trampa bat prestatu zion Claudi. 3 egunetako... Txan, segundu bat. Norbaite komunera nahi bado jun, oina tartetxo bat inaldugu, ero... ondo zabete? Venga, jaione, segiz pelikularekin. Oso una da, oandiken ez da... Horretik, behan daude hor tramaen hola doan. Horakoak egin bardi, gero heltzeko jentia, amua da, jaione. Amua. Claudi 3 egunetako oporrak eman zizkioten eta bitarte horretan kobazuloan zirrikukin zituen errezeta eskuratzeko eta baita lortu ere. Orduan, behin errezetan sekretu jakindak Claudetaz desegin behar zien eta oaintxe dator pelikula. Oain dator mami ez zigor. Bota. Clauderi Napolirako bidaia bat oparitzu zioten eta bertan erasotu intzuen eta zulo batean sartu zulo. Kartzela mouko zulo baten sartu zuen, eta justu-justun, bizi hortxe erdien edo eukizuen. Eta iesitia lortu zuen. Baina, esan bezala, aldadek jota edo, etxe bate pareko aten erori omentzen, eta bertako jabeak hartu omentzun. Eta 5 urtez, ane hontzen etxe hartan. Eta zer sorpresa edo Klaudentzako etxe hartako jabea artista zela. Eta, beren gandik ikasten aritzu zen, eta hau ere hiltzenean, Claudek mendeku goze moskatarren bila joan zen. Hoxe, baina iritsi zenen moskatarrak hila zeuden zergatik, antza gozotegik sue hartu eta bertan erraustuta hiltzien, orduan. Zigorra. Zaten dana. Kulebron. Horren ondoren Erromara joan eta ezagutzen den artista handi hori bihurtu zen eta zizenez edo paisaien Rafael deitzen zioten. Baina, bizitxuin bar da, Bai. Zurez, hor ikusi dezakegu azkenen, esan dezakegu mafia. Mafia. Zela magia? Mafia. Magia, bai. Hoxe magia. Hombre, eta zeholako zenbat historia egongo dira. Baina, hau latza da. Hau ere. Hau ere. Zenbat bizipen triste eta izkutun eta azkenen dirue ez, guztinatzen dirue. Pelikula ondoren, gure pelikularekin jarraituko dugu. Eta, guk hemen, ez dira hongo zulokero kamarak hemen guri espiatzen gure agartzen. Hortxen bi, beste bator. Ordan gureak ez dago lako intrigarik. Lau hemen, papaten. Gure solo baten eskaitu zer hartu, pues. Zukolako zer bat zenu, gaur egun egi esan patentek daude, eta agian horri esker. Baina horre ere, nik esan dut, inoiz aipatu izan dut hemen. Kanal historian da, hitzeiten dute batzutan, jakiak eta esautzen dituen jakiak eta nola sortu ziren eta beraien historian inguruan, eta honek Kelloggsak ero asmatu zuenak, berez ideia beste batena zan, baina honek, beti aurrera ezin aterat ez dakiz zer, eta beste lapurtu zioten errezeta. Eta hor beste marka bat sortu zen, Kelloggsak berak sortu izan zuen bere marka, eta zizan hori eta sortzen, da, eror burruka, baina berez lehenengo errezeta, lehenengo ekoiztu zienak eta holan saldu ziena jende guztiantzako, errezeta lapurtutako izan zen. Bai, eta gero gaur egun esan bezala patenteketa badaude, baina
zer esan, kopiaketak edo kopiatzek ere badaude, orduan, baitzen dezu, zehoz ezberdinei jarri, eta listo, hortik ere zure merkatu izan dezakezu, ez? Eta gero badaude olako beste... Bueno, eta badaude gauzak, kopia batetik, gero igual sorkuntza hobea atea dana. Eta beste batzuk oso kutreak. Eta oso kutreak, onartu beharra da, bai. Ez, tipiko joaten zala merkadioan eta metalika, ele batekin bakarrik. Baina hori izen batean, zapatiakin eta... Bueno, hori, Nepalen eta badaude, North Face barit, Not Face, ero South Face, eta ikusten duzu logoa berdina da, igual bestalde da, eta... Bueno, a ver, segur zertako behar duzun azkenean... Bai. Nik goratzen, nik Nepaletik ekarri nituen, hainbat txaketa horrelan lumaskoak eta, bueno, agian Himalaiara joteko ez dizute balio, baina hemen egun fresko bat ditzen duela, baratzean lanean ibiltzeko, sobra. Ez, orduan, segun zertako behar duzun. Erra izango litzeke baratzen Versace batekin edo lanean. Hor badago marka bat, dala... mendiko Versacea izango zen Arterix. Arterix da marka bat kanadiarra, oso garesti txaketak eta 700-800 euro balio dute. Eta holako ekarri nituen da, osaba ibiltzen zen Arterix batekin bat, inor mendiko norbai frikien pasatuko bazan, esango zen. Nio, etxe honetan dirua, la ostra. Baratzean hemen baina Arterix barik Asterix ero jarriko zuen, baina logoa antzekoa zen. Bueno. Bale, hau irabiatuta, eta oin da. Oin pixua behar du. Bueno, oin behar ditut, 200 gramo hemen gozogile krema, eta 400 bat arbendol krema. Hau bian hasi, eta kakaoa eta naziko izkiogu. Baina, agian, ez dakit, jaien pentsatzen honez. Iten modu 50-50, nahi dute esan, berez, betegarria, bi hauek nazita, hau eta hau, piti bihar zakiteko, ondo ongo zan, hori izango zan. Baina guk txokolatea gitu behar dugu. Inalditugu batzuk txokolateanak, eta ez datzuk 50-50. Erdi, improvisazioa. Usten dira. Frangipan originala. Hori gila. Venga, pixua, katillu bat, eta... neurtzera. Ni pixu zalean ez, ikusten dudanean errezeta badanan, katilluka da bat, irin, katilluka da bat, esne. Zaizki egiten naiz oso zaleani. Pixuak ekin beti zehatzagoa da. Bai. Baina, bueno, bizkotxo bat iteko jogur potoakin esaten dizuen bezala. Azkenen unitate bat, 2 unitate, 3 unitate bezala izango litzeke. Bai. Balio duela, baina aukera nik beste eta goniz. Zu beste modu bat ikasi dezu, ezta? Hori. Bueno, ikasketa eta eskola aipatuta, garai baten esan ofizioak, ez? Bueno, esan deun Klaudek bezala, ofizioa ikasteko, gozogilan gana joan, eta bertan ikasizun, hasieratik praktika bat hartuz. Esan gaur egun lanbide heziketari esker bestelako ikaskuntza edo beste ikasketa mota bat hartzen dugu edo jasotzen dugu, eta, bueno, hor izaten da teoriko praktikoa, ez? Lehenengo teoria dago, gero praktika dago, gero enpresa baten ere ibilbide txiki bat egin, eta gero lan mundura edo ateratzen da bat. Lehen ofizioa ikasten zenen praktikan hasi edo aprendiz gisa... Ni hostaleitza ikasi nuen, zuk ez dut FP egin duen, eta horzante hori, baina sukaldetan lanean hasi ginenean, ezagutu nituen, jendia gari batean bezala, etortzen zena, ikasi nahi ez, 12 urtegaz, gurasok esan, ez tozua, venga, sukaldera, eta ofizioa, venga, sukaldaria izango zara. Eta han, tokatzia, hasieran kipula zuritzen da, eta, bueno, horietako batzuk, sukaldari handi bilakatu dienak. Bai, hori edo bestela nola ez, ikasketak 16 urterekin edo utzi edo, zuk esan bezala 14 urtetxorekin hori aurreko belaunaldia gehiago izango zen, ikasketak eta agian eskolara gutxigo joateko aukera izan zuenak, hauek 14 urtetako lanen hasten ziren fabrikan edo dena delakoan, eta bestela, gure belaunaldien gehiago, obretara adibidez, ez? Obretara 16 urterekin eta ja lan mundun zeuden. Egia da gaur egun, hogeita esango nuke, 25, 30 urte bat dela, hortan da hola jendean lan mundun sartzeko?
ez? Bai. Nahiko berandu lehengo... Lehengo denborakin alderatuta, bai, segur. Bastante esaten dena. Ni goratzen goateatzen ginela eskolatik, 15 urtekin erazten ginen, da ja 17, lanean azteko moduan. Bai, 20 urtetako, ja lan. Hori da, eta esan dakoa gure aurrekoak, zenbat eta zenbat die, 13-14etako, ja fabrika batzen lanen dela. Gaur egun egia esan, ez da, hola, baina, bueno, egia da gure ondorengoi edo gure seme-alabei honen adesio diogula eta ikasketak beharrezkoak diela eta hori sustatu behar dela. Bai, beti. Beti, baina, bueno. Bai, hori, bueno, kirolean bezaten da, ez? Naiz da oso ona izan kirol batean da, gaur egun talde guztiek, berdin da, futbolean da, derrigortu iten diete ikasten jarraitzea, eta nik nire sasoian ezautut, Durangaldean txirrindularitzak indarra handia zeukan, eta jendeak, behin 16 urtekin da ondo ibiltzen bazien bizikletan da, lasterketak irabazten dagote bazien, jendeak ikasketak usten zituen, eta txirrindularitzara da ikatzen zen, beste kiro, futbolean oso ondo ibiltzen zala hor talde batean da, hartu eta ikasketak utzi. Hori gaur egun pentsa ezina da, gaur egun futbolari badi guraso batzuk solako futboleko superstar eliteko jokalarik izaten nahi duena, ez dakit, hor bada esanera batez, zure gurasoen lepotik bizi seme-alabenetik egin dezakezun arte, eta batzuk ez dakit hildo hortatik abiatuta edo. Jaione, bello, dago, nola da, zegoen nolako meme bat erosoan esan, zure etxean txapeldun handi bat nahi baduzu, kirolari handi bat, dena irabazten duena eta entrenatu eta utzi zure semeari pakian. Hori da. Egia da armaietan zenbateko iskanbilak eta sortzen dien gurasoen gandik, ez dakit zer espero duen, esan dakoa, edo beraien seme alabak izatea pobreziatik aterako dituenak, edo... Jaione nik aipatu nuen hemen, entrenatzaile bat egon zen, hemen lagun bat realean, hartu eta semea infantiletan hartu, fitxatu zuten, eta ez da izan, eta, entrenatzailea bilera bat izan zuen gurasu guztiei. Bildu zituen gurasu guztiei, eta esan zen, gauzatxo bat, zuen hemengo talde honetatik inorrezta iritsiko profesionaletara. Inorrezta iritsiko lehen mailan jolastera. Orduan, lasai utziezue gozatzen, disfrutatzen umei, eta gero, agian bat urteko da, baina oso zaila da. Ez pentsa zuen semea hemen dagoelako, bukatuko duela hemendik 6-10 urtetara, lehen mailan hor, dirutzak irabazten da, ez da izan. Ez. Orduan, utzi ezue gozatzen umei. Hoi da. Antzeko ekimena edo abiatuzun, azaroan nintzen horrospetxu, arbitro batek nola gurasoei armaietara gerturatu eta kolako kontzientziazio lan bat ikentzun gurasoekin. Eta, zehatz mehatz esaten zien futbol partidak disfrutatzeko ziela, balioetan ezteko nola ez, eta, errespeturik gabe ez dagoela dibertsorik. Hori, holaxe da. Eta presiori gabe umei partidaz gozatzen uzteko. Herberetan ere, alantzeko zer sustatzen omen da, futbol zelaitik 20 metrotara edo guraso edo ikuslek egon behar due, eta beti ere animatu, besterik ez. Nik hori zautu, ni benetan, ni tokatu zait joan partidu batera jun, eta esan, ni hemendik. Lotza, eta seme-alabak hori ikusita gero, ez da izen pentsatu behar duten. Zure gura, zure aitak uste lepolan hau handi inda eta ez dakit zer da buiakan da... Nik uste horrazke ez dakit, ez jakintasunetik, baina agian ere emozio kontraiarri daudela, zure aita zure gatik aida, babes bat sentitu dezakezu, baina beste alde batetik gehiagikoa. Kontua da, lolitxo egiten daukagula, nik orain, hemen, harria jarriko dut, gero ingo duelako hemen, harria, gero saltza inbarutu nahi dik, ez? Ostore irekiko dut hori, bi kremakin dauzkat, kakaoa gutxio bota diot, ze azkenean banatu indu dugunez, eta txokolatea gero ingo duela pusketa bat, sartuko diot bakoitzei, barruan txokolate dure. Bale? Orduen, zu kanpora, eta ni hau pixkat txukuntzen da prestatzen. Estalkien bigarren partea. Hori da. Bale, lehen esan bezala ikusten duzu Jaione naranjandu adibidez. Hau dena puja berri ja loretan dago.
Orduan, hori hotz batek bilatzen badu, akabo. Loria galduko dugu eta loria galtzen baldin badugu fruta ere bai. Orduan, zer egingo dugu? Holako manta termikoa edo hartu horrela, arruan, esterikan gabe, buelta bat eman, eta lotu. Gauz handirik ez du behar holako tela puxketa batzuk, bai baratzan, bai pixka bat lotu, eta listo. 3-4 egun hotzaldu dela, bertan, ikusten dugu ja urrengo astian hori ja gualdia ikusizke badakigu. Urrengo astian hon aldu dela, hartu kendu, hau gorde urrengo urterako edo urrengo beste momentu baterako, eta listo. Limoi ondoa berdin. Limoi honek ja baditu 3-4 urte, baina hau horixka hau dena berria da, berria dator. Berdin, busketa bat hartu, eta lotu egingo dugu, esterikan gabe. Gainetikan bota, tela, bota, berdin, eta bian lotu egingo dugu. Ekitxo. Eta hauek, nahiko tamaine gertue, esaten da, molda erraza edo hori da. Daukie, baino, haundigoa bageno? Baitare, pentsatu zazutela 1 metroka saltzen da, zuk behar duzuna. Hombre, laguntza beharko duzu ondila babesteko, baina, bueno, egila da hilabete pare bat egoten galda, bertan, kendu gabe, gainetikan bota eta berdin, lotu. Eta listo, ez daka beste... Eta gero loreak, ez daka asuntan hortentsi bat, hemen? Hombre, egila da hortentzia berez beti aterako da, baina berdin, behira ze politia dagoen ja, berri, puja gazte-gaztiak, eta, hombre, hori hotzaldu baldin bada erreko da, orduan, bueno, neri pena ematen dit egila esan, Berdin, hartuko dugu, hor hartu, goxo, buelta bat eman, eta lokarri batekin, lotu, esterikan gabe. Maiatza inguru arte. Bai, segun egualdia nola dagoen, Kusten baditugu nik zer dakit, 15 egun onak heldu direla ere, hombre, landariak eguzkitan egon nahiago du, tela gabe. Orduan kenduko diogu, Eta listo. Bikain. Besterikan bueno, gure gaurko errezeta ere antzekotasuna edo badu, esan nahi nuke estalki badu, eta barru betea ere bai, beraz, gonbidatuta zaude. Zeungi, eskerrek asko, duda, eskerrek asko. Behazu hemen zure aman limoiak ekarri aitzen zehala, holako mantatxo batekin, urrengo... Babestuta daude, gure aman etxeko limoiak eta txoko batian da inguruko babestuena eta nik uste dute... mantatxo bat betire... komentatuko dira. Bien bitartean ni hemen junaiz aurreratzen lanak, inditu dana ostorea, moztu inditut. Hau da, txikiagoa, oinarria txikiagoa da, eta ero gainean doana handiagoa. Holan bildu inaldu, segero azkenean tripatxo atera diogu horretik behar du handiago izatea. Hemen, erakutziko izuen nola indudan. Eta inditu dana da, bi bete ditut txokolatez, bi txokolatez eta bi kremaz. Ezberdina dira. Oin erakutziko izuen nola. Hartu eta ingo duna da krema pixka. Gozogile kremarekin ero baita, bete aldo zuen, nahi duzuena. Eta bestea txokolateana. Gure gaurko errezeta berez hausan, baina, bakizu, improvisazio bat egon dela, eta hori. Honi, txokolate puska. Txak, hori teorian gero urtuta egon behar da. Orain, arrautza pixkat, eta hau pitibierra, normalean, ez da, egunen batean sarean, sartzen bazate oin ikusten, eta nikan ikusi loira inguruan debili ginen, saltzen die haundiak, mengo pantxineta moduan osoa eta ero pusketa bat ematen dizute. Eta etxean horrela iten dute. Baina, guk hauek ematen genituen, 2-3 erusto ziela, 2 guten ziren razioan. Eta txikiak olan politia geratzen dien, ikustut bat beharrean. Baina, bat erraxagoa da, da bat krema hartu zabaldu ondo, gero txapela jarri eta listo. Eta oinin behar dana da, boixia, petaloen ero ostoen bidea jarraitu, pixkatolan zapalduko ditugu, itxatzi, eta tak, gaina holan eguzki itxura moten dio, euski printzak, eta labea esan dakoa, 180 gradutara daukat, eta honek 21 minutu beharko ditu labean. Listo. Eta besterekin berdin ingo du. Eta labean sartutakoan, errezeta honen lagungarri jungo den, banana eta karamelu saltza ingo du. Ez daukala inungo misterioik, ikusiko duzu.
Zigor. Bota, pertsua. Futbolaz gora eta bera bat eta beste, baino gaur futbol esatari handienetako baten urtebetetzea da. Nik uste olako batzuk. Urbieta! Musu handi bat, Maitan Urbieta. Txurinen, zenbat aldi, izan da, bi aldiz edo izan da, eta, bueno, ni goratzen nahi, ni mendiko lasterketetan, hasieratan irazten itxunean lasterketa, eta aurreneko elkarrizketak eta egia da Euskadi Irratian futbola bai, baina Euskadi Irratian hor 3 erregamaia saioan bai iten dute pixkate, beste kirol pila basartzen dituzte danetik, eta futbolan saltza izaten da, eta bera, bueno, realeko jarraitzaia morratu da, baina tokia ia kirol guztientzako dago, eta guztientzako, baina esanguratsua besteak beste Maitane Urbieta da, azken finean Europako Ligako partiden kontakizuna iten nahi dienen, hor emakume bakarra da orain daino. Bai. Eta bera gola kantatzen dituenean, seguru dana mututuko ditu lan, inguru. Zenbateraino puzten ote zaio zaine? Baina bizitu iten dute jende honek. Juste ditu, gaina, irratian ja, entzute ituzunean, oioi purdia jartzen da, baina gainera, gaur egon sarei esker da, bideoak ere zintzilikatzen dituzte momentu hoiena. Eta arpei eguzi begik atera beharrean, eta luze-luzein da, eta, ostra, nola, gozatu eta sufritu, neurri berdina ningo dute, Bueno, azken finen, irrintzi moduko bat izan daiteke ez, gol kantatze hoi. Bai. Ez da ekozu mingainen dardarizo, baina antzeko parezido. Eta horrez da aukera izan duzu, baina inoiz hor Argentinako esatarin bat, holan futbola eta kantatzen da, gola kantatzen, bueno, nik ez da, nola, oiu berdinean, gaidan esateko horren beste aldiz gol, arnasketa berdinarekin, jokaldi guztia ia retransmititu, eta kirolari horren izena 8 era ezberdinetan esan da, eta, bueno, panpoxoa jarreta, ikusgarria. Berak ere zugatiko esango nuke, ez? Ez dakin nola ostoreakin. Bueno, esan dakoa, honi, ama 8 emango izkio lehenko txikiagoa dira, eta gero ikusiko dugu, ama 8 minutu eta gero alarma joko dugu, eta ikusiko. Hau, erabili alda, orduan ez du botako, jaso ingo dugu. Eta jongo gara gure karamelu eta banana saltza egiten. Karamelu eta banana esan da, bueno, pista... Bueno, baina nola hasiko gara, karamelu bat egiten. Errexea da, ingo duguna da, azukrea hartu. Eta limoi erdiren, zukua gehituko diogo, eta karamelu bat ingo. Beltza dagoenean, zua itzali, eta bertara botako dugu. Ura, estia eta banana pusketak. Zutan jarri berriro, eta zer karamelu ingo zaigu gogortu. Ura botatzen denean gogortu ingo zaigu. Berriro, disolbatzen denean dana, irabia gaiuan ontzian sartu, birrindu, eta listo. Ez dauka inungo... Badauke misterioa, zigor. Zutzako ez, du... Bueno, baina, niko errexa, da. Ordu noixe. Presta errexa. Bai, hori da. Zozen pakumia. Gaiu hau hemen genukan da, esan doa, erabili beharko du. Ja, badauko duen. Limoi erdiren zukua da berez, baina, hau txikia dira, Orduan osoa botako du, bere horren baimenarekin. Ados, oso ongi. Eta zuk adibidez argi zenun betidanik sukaldari izan nahi zenula? Ofizio hori hartuko zenula? Nik egia esan, txikitatik eta hemen aipatu izan, beti sukaldean da ikastolan da juten itzen laguntzen da, hori etxean mundu hori asko ikusi dugu, aitzan bitxartez, eta gustatu beti, eta egia da, horre institutuan egoenean, pixkat, neukan bebai gustatzen zitzaian, anaia IBF egiten juntzan, soinketako, ez? Eta hori gustatzen zitzaidan, ze kirola eta beti gustatu izan zait, eta albaitaritzere gustatzen zitzaidan. Baina aukera izan nuen hosteleitza juteko eta horbe ikasten onenak ez ginen, da esaten, albaitari izateko hor ikasin beharko da. Eta, hosteleitza eskura neukan eta gustatzen zitzaidan pila, da orduan, sukaldari. Eta naiz da mutzen, hori zema jende dagoen, han agertu zen jende pila bat, beste ikasketa batzuk hasitakoak eta guk orduan 15 urte nituen da, aldamenean eta 3 eta 4 eta 5 urteko jendia,
ja, beste ikasketa batzuk indakoa, beste zerbaitetan lanean ezitakoa, eta ikusi hori etzela berea, eta venga, igual, gustatzen hor, sukalde eritzara. Bai, bueno, guain garai hontan, otsai amaiera, martxo inguru hontan matrikulazio epeak irekita daude, eta, bueno, nerabek beraien bizitzako ofizio, lanbide edo ikasketa hori, erabakitzeko puntu olako esan genezake erabaki horrena da, ez? Bai. Benetan dakigu adin horretan zer nahi dugun gure bizitzarako? Batzuk bai. Baina askok... Eta bai jakinda ere hori ikasi eta gero horretan lan egiteko aukera ikez baldin badau, zeren eta lan mundue nahiko zaie dao. Bai. Oso zaie daola ez esatearren. Bai. Ez? Bai, eta konturatu alzadela, ero hasi, eta ez dala zuk espero zenuena, ero agian ez aituela betetzen lan horrek. Eta gero zematek erabaki hori hartzen dute, askotan ez, guraso egande etxetik, baina zuk hau inbeharko zenukero, hau, eta ez du nahi burua jatea, eta bale, venga, sartuko naiz, venga. Ero etxeko traizio izan da, dana mediku izatea, zure mediku izan behar zinen da. Baina nik kasetari izan nahi dut. Ez, medikua. Edo jostune, edo dena belakoa. Gauze da azken finen, lan mundura iritsi eta bapatean, zaplazteko ugari jasotzeiela. Eta zaplazteko hien arten dao gehien bat edo ere familiakin uztartzeko arazoa gaur egun. Gauze bada lanbide edo lan mundu ez daula erresa, baina gero areta okerrago da olako familia bateragarri iteko edo ez da nola esplikatu. Bai, zenba jente dago izeko zazpitan etxetik atea, eta zazpiak arte ez dela agertzen etxean. Eta bikoteak bakarri bizi izanean, ondo. Gaitz erdi, baina gero jaumek eta tartean daudenen, da... Bai, eta hori, eta askotan ere izaten da ez, gurasoei, hau da, aurreko belaunaldiri edo eskatu bartzaiola laguntza, eta hauek handiken jubilatzeko daudela, eta nola uztartu familia, nola uztartu umeen zaintza eta lana. Horra adibidez, estatu batutan edo olako ekimen bat bideratu da, eta kasu hontan da, liburutegitan jarri due egurrezindako olako kaxatxo bat, umeaz bertan izateko, eta zure alboan mai batean ordenagailua. Baina, lan guztik ez di ordenagailukin iten. Nik uste beste ekimen batzuen lantegi batean imaginatu, fundizioan, nola da, burnia gorri erortzen, da zure semian laban katanan, kaixo, ja. Ez da itxura. Karamelua egin da, hemen estia bura eta banana, sartuko. Hor daude, nik enun zan, hori zautunen, hortxe, ospitalean, hemen residentzian, hemen bazeoen haurtzandegia langileen dako. Basaukaten haurtzandegi bat. Bai, beste enpresan batzutan ere haitxue dauketez, hainbat langiletatik gora edo izaten ziela, edo eskubidea edo bazeola, edo iteko aukera ere, bai, zeren eta esan dako, ematen do, ogibide guztik edo lan guztik biltzeiela, korbata, trajea, maletatxoa eta ordenagailukin. Ogibide asko daude, eserita ez dienak, eta, umeke beraien zaintza behar du. Eta ume bezala izan daiteke gurasoan zaintza, kontuz. Edo familiartekoa edo lagune. Orduan hau hain, hola, birrindutak itxo. Bai, oin ikusi duzu, karamelu hain dana, gogortu. Gura bota diogunean, honekoin berriz, irekin aldi txiki bat emango du, disolbatuko zaigu karamelu guztia, eta dana birritze besterik ez da izango. Sistema hau izaten da, karamelua botatzen dezunen budinontzitara sobratzen dena, ure gehitzei jozu eta gero garbitzeko berotutakoan askatu iten da. Bai, hori da betxo, normalean egiten baituzue budinak etxean, flanak, gero karamelua, geratzen da horrontzian, horrez da beste ura bota, eta gero irekinaldi bat, urbero bota, irekinaldi bat, eta horrekin askatu iten da. Hemen berdina, ezaguna da, hor karamelu bat geneukan, azukrea eta belbeltza, eta ura bota diegonean, indako gogortu segituan. Oin berriro, estia bota diegu baita. Baina aukera politxe da hori, askatzen dezunen bota beharren, banana bat gehitu, birrindu eta listo. Bai, ez negain pixka botatzen diozu, pixka banana eta itzen duzu olako tofe antzekoa, banana saponarekin. Bantofi. Billo? Jaione, golta temateko modu badan hori, Badakizu bantofin kontu, hemen ingenuenetik jendeak idatziela eta Durangon ematen dutela antzan taberna batean bantofia badola. Bai, Nik oin arte nuen ezautzen eta, ja, dagoeneko urtuta.
idatzi ziaten, pantofi zoragarri egiten dute, eta naiz gogoratzen, ze taberna bat esan ziaten. Eta horkoa da oso goxua. Eta, bitu. Txorienei esker, zautu toki bat, pantofia jaten joateko. Bale, hau, orduan oin. Irabia gaioaren ontzira pasa. Birrindu, eta bakarre falta zaigu itxoitea, gure piti birzak inda egotea. Falta zaiela 10 minutu. Horiek hori bai, atera eta itxoinen barko de, pero ez? Piskat ostu arte, baina bestela. Eta saltza hau, benetan oso goxua dago, eta ikusi duzu moduan, erreza, oso erreza. Bota, bertxua. Oskaka, eskuki? Bai, nik bat irikiko dut. Nik duzu moduan etxean zaudete zuek azkenean, nik bat moztuko dut, ikusteko nola geratzen da. Asmatu du, Alezak esatzen zian hau txokolatezkoa zala, eta asmatu du. Neri frantzipan. Bueno, egia esan, ostorea egin berria jaionea, beti da. Ega? Beti. Eta betegarri hauekin? Saltzakin, ondo. Bai. Bueno. Honekin, beste astea bukatzen dugu, berriro ere beti bezala, eskerrik asko, Loli, gure etortzatik. Eskerrik asko zuei, beti bezala baitari. Eta, bueno, aste burun da pasada, eta aste lehenean. Txorienean, musu bat.